Gaur egun euskal gizartearen 60-65 urte baino gehiago ditu. 2020an datu hau 130-ekoa izango da. Berri on bat bizi itxaropena handitzen doalako, baina erronka garrantzitsu bat planteatzen du. Zahartzarora heltzea bizi kalitate hoberenarekin. Helburu hau lortzea guztion lana da. Horregatik, gizarte gaietako sailak zahartzen direnen ongizatean eta tratu onean aukera egiteko 100 proposamen izeneko dokumentu aurkeztu du. Eraiki behar dugun gizartean, adineko pertsonek gizarte horrean garapenean aktiboki parte hartu behar dute eta parte hartze hori herritarrek aintzat hartu eta baloratu behar dute. Horregatik, zahartze aktiboa, bakoitzaren autonomiaren sustapena adineko pertsonen duintasunarekiko eta lehentasunekiko errespetua bezalako kontzeptuek gaur egun garrantzi handia hartzen dute. Aurkezpen honekin proposamenei buruz beste gogoeta, eztabaida eta gizarteratze prozesu bat irekitzen da gizarte osoan eta hori datorren urtearen hasiera aldean amaituko da behin betiko dokumentua onartzen denean.